Kaixo. Inoiz pentsatu duzu ordenagailu bat, edo algoritmo bat, matxista izan daitekeela? Informatika ingeniaritzan argi daukagu erantzuna, bai. Gaur egun, enpresa handi askok adimen artifiziala erabiltzen dute lan eskaintzetara heltzen diren ehunka kurrikulum segundo gutxian iragazteko. Pantailaren atzean makina batek erabakitzen du. Badirudi prozesu hau hotza, objektiboa eta guztiz neutrala dela, ezta? Baina errealitatea oso bestelakoa da. Arazoaren muina datuetan dago. Algoritmo hauek iraganeko kontratazio datuekin entrenatzen dira. Historikoki teknologian gizon gehiago kontratatu badira, sistemak mezu oker bat barneratzen du. Gizonak aproposagoak direla. Horrela sortzen da alborapen inplizitua. Sistemak gure aurreiritzi matxistak ikasten ditu, eta modu automatikoan, emakumezkoen kurrikulum bikainak baztertzen ditu, soilik emakumeak izateagatik. Gogoratu beti, teknologia ez da berez neutrala, gizakiok elikatzen dugulako. Etorkizuneko ingeniari gisa, gure esku dago diseinu etikoa bermatzea. Datuak araztu behar ditugu akatsak ez errepikatzeko. Benetako berdintasuna lortzeko, teknologia garbia behar dugu. Teknologia guztiontzat.